Heren batean, ostirala da, ez dakit astebururako planik baduzuen, pentsatzen dut baietz. Katua, aurpegi horrekin bai. Katua zaindu, Katua paseatu. Eta ondo ibili, bai. Oso ondo. Ba, asteburu honetarako planik behar baduzue zuek, ikusentzuleok, ez bilatu gehiago, ez da, Irati? Ba ez, proposamen bat dakarkizegu eta Bizkaiko erromeriaren eguna izango da, Durangon lehenengoa izango da eta hortaz xehetasun guzti guztiak nahi ditugu, horregatik gurekin dugu Jon Gomez Garai antolatzaileetako bat. Jon, egun on. Egun on, Irati, bai horixe. Lehen aldia da, horrelako Bizkaiko erromeriaren eguna izango duzuela, beraz imajinatzen dut urduritasunak hortxe daudela, ordu gutxi geratzen dira, nola zaudete, Jon? Ba, urduri, urduri, zuk esan duzu, ez da? Urduri, pozik, eguraldiari ere begira, ematen du goizean tartetxoa eskainiko digula eguraldiak eta aterri izango dugula goiza beraz, urduri eta dena prestatzen, dagoeneko ni orain Bilbotik nabil, baina Durangora joan etorrian, dena prestatzen, oholtzak eta barrak eta kontu guztiak prestatzen, bihar goizeko 11:30etatik aurrera dena prest izateko. Gure lankide Julian Solagak esan du, goizean sekulako eguraldi ona egingo duela, eta gero, bueno, seguraski errespetatuko dizu eguna, eh? Hala ere, dozenaka taldek parte hartuko dute egun horretan, musika tresna desberdinak, argi dagoena da, Jon, norbaitek zalantzarik balu, erromeria oso, oso bizirik dagoela Euskal Herrian. Bai, zalantza gabe, ez da, eta gainera bizi-bizirik egoteaz gain, erromeriak nik uste dut, urte luzeetan garaian garaira egokitzen jakin duela, eta oso aspaldiko gure haurbasoek, gure aurreko belaunaldiek orain 100 urte ermita baten ondoan edo herriko plaza baten txistu eta banbolin bakar batekin, musikari batekin edo birekin akaso albokari pare batekin edo trikitilari batzuekin egiten zuten hori, formatu aspaldiko eta tradizional hori bizi-bizirik, dago gaur egun oraindik ere, baina egokitzen jakin du formatu eta kontzeptu aldetik, ez da? Musikari kopuru aldetik, gaur egun, dantza plaza batetik pasa, fanfarria batekin nork ez du kalez kale kantuan eta dantzan egin, edo umeentzako, haurrentzako berbenatxo batetik, pasa, eta gaur egungo, formato handiago eta elektronikoagoetan, ordu txikitan egiten diren horietan amaituta, ez da? Denak dira erromeriak eta denak bizi-bizirik, daude. Argi dago erromeriak, belaunaldi desberdinetako jendea biltzen duela, horregatik biharko gonbidapena ere belaunaldi guztientzako da, ez? Egitarau zabala duzue, jende andarantzako prestatuta, Jon. Bai, zalantza gabe. Erromeriak adin guztientzako, tokia dauka, eta horregaitik guk bihar ere, Durangon antolatu dugun lehenengo Bizkaiko erromeria egunean, mota guztietako erromeriak formatu eta aurpegi guztietako erromeriak, egongo dira. Kantu zalentzat, dantza zalentzat, baina zergatik ez, egun pasa familiarekin, etxeko txikiekin, edo gazte kuadrillan etorri nahi duenantzako. Zuk esan duzu, dozenak aipatu dituzu, 20tik gora ikuskizun egongo dira bihar Durangon, goizeko 11:30etatik hasi, ordu txikitan, amaitu arte, 5 gune nagusitan amaituta, guzti horiek gehienak Landako gunea, Plateruena, musika eskola eta Ibaizabal auzunea. Ibaizabal auzunea ezagutzen ez duenarentzat da Landako gunea, Durangoko azoka egin ohi dan, toki zoragarri hori horretatik, ambulategirantz, bidean, hortxe tartean dagoen, hor pare parean, Landako gunearen pare parean dagoen etxalde hori, auzune hori, hori da Ibaizabal gunea, bertan inguru guzti horretan, eta noski kalez kale, bihar, 20 ekintzatik gora izango dira, eta guztira 30 talde artista arituko dira. Non, duda gabe, herriko elkarteek, musika eta dantzarekin lotuta den herriko elkartek ere presentzia nabarmena izango duten. Ba, Jon Gomez Garai, hortxe gonbidapena eta ea hurrengo urtean hemen egun honen bigarren edizioari buruz hitz egiteko aukera dugun. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei, tartetxo eskaintzeagatik eta bihar arte. Noski baietz. Bihar arte esan du Jonek. Mairako ere bai, hortxe gonbidapena luzatuko dute, edo ez dakit beste planik ote duzuen, noski. Gu dantzarako prest hasi gea, eh? Pixkat beroketak egiten, ezta? Hori da, hori da, hori da. Bueno, hiruroi mila esker gurekin izateagatik. Baita zuei ere.